niretzako plazerra da, dainoantzako eta ez bintzako plazerra dela hemen egotea Goierrin, eta niretzako bereziki besaindarra izan da, hainua ez da, zuetzea besaindarra, gani bai. Eta esan, nire partetik behintzet, ekimen honek bete-betean bate egiten duela, ba, guk porbaldundi bezala daukagun estrategia ekonomiko-industrialarekin. Beraz, guretzako elkarlana erresa dela, eta ez bakarrik erresa, baizik beharrezkoa ekimen honekin. Nik hiru ideia nagusi dauzkan hemen pixka jorratzeko, labur-labur. Lehenengoak zer ikusi daukan nortasunarekin. Hemen gaudela, igartzako jauregi honetan, da konjunto honetan, multzo honetan gaudela. Ba, itxan lehen baduzue ejerzizio txiki bat, eta da hemen igartza.eus, bertako web horrian sartzen balen bazarete, ba, hemen eraikinaren eta konjuntoaren historia kontatzen du. Eta hor, dakizue bere momentuan, indar zarraren azpian zegoen burdinolaren historia kontatzen du baita ere. Eta burdinola horren lehenengo aipamena 15. mendekoa da, erdiarokoa da. Ez dakit entzuko zen edaten historia, nik hemen ere etxe honetan kontatu izan dut historia hori, niretzako izugarrizko harrotasuna da, besaindar bezala, ba, nik ez dagutzen dudan, zera, esperientzia industrial bakarra dela hau, erdiarotik onuntza haino bizirik iraun duena. Ez nik beste esperientzik ez dut ez dagutzen. 15. mendetik onuntza arte, bizirik eta etenik gabe jarraitu den esperientzia industrial bat. Bertako burdinola hori, baina 19. mendean, obsoleto galditu zanean, zartutak teknologikoki, bertako burdinola ontako eta ustez jurreko nausiek eta erabak izuten, ba, hor, hemendik errekan bera, senpereko terrenotan, ba, lehenengo, Gipuzkoako lehenengo burdinola martxan jartzea. Guain kaf dena. Eta etenik gabe, 15. mendetik, onuntza daño, esperientzia industrial bat egon da, eta niretzako bintzat horrek aipatzen eta ondo azpimarratzen du zein den gure nortasuna. Normalean euskalduna eta euskaldun jatorriak identifikatzen ditugu landa ingurunearekin, ez? Baserritarrekin eta hartzaileekin eta nik uste dut hori gure nortasunaren parte oso importantea dela, baino guretzako euskaldunontzako eta gipuzkoarrantzako eta goierretarantzako gure nortasunaren parte importanteenetako bat justu da industria. Beraz, hori da pixka bat, ez? Azpimarratu nahi nuken lehenengo ideia, gu bain lantzen ari garena dela gure nortasuna, eta ari gara eguneratzen gure nortasuna, eta guk nahi duguna da, 15. mendean lan tipo hori itxen genduen bezala, egokitzen joaten den neurrian, hemendik beste mende batea ere, oraindik ere industrialak izaten jarraitzea. Eta ez da batera erraza. Orduan, gu dauzkagun indarguneak indartu behar ditugu, eta ahuldadeak horiek aldan neurrian gainditu eta sendotu. Hori da eskuartean daukaguna, eta badirudi, norbeak bere eguneroko lan honetan, ez, galdu egiten duela perspektiba hori, baina perspektiba hori mantendu egin behar da. Alegia, guk, gure seme alaba, biloba eta hurrengo belaunaldi guztientzako, bermatu beharra daukagula gure izaeraren da gure nortasunaren elementu importanteenetako bat. Eta ez dugu ahaztu behar horrek egiten diola izugarrizko ekarpena baita ere gure gizartearen orekari, kohesioari, guk eredu industrial bat edukita mantentzen dugu baita ere eredu bat sozialki aurreratua. Sortze ez den aberastasuna gero ezin da banatu. Aurrena sortu din barra eta gero banatu. Eta horregatik, eta horren importantea eukitzea guk motor bat, motor ekonomiko sendo bat eta Goierrin biztan da badaukagu. Eta Gipuzkoan da Euskal Herri osoan. Bigarren ideia nahi nuena jorratu da lurralde horrekarena. Nik pixkatola goitik bera hasita, nik uste dut Euskal Herriaren ikuspegitik, herrialde diferenteen arteko oreka mantentzen balin bada, ez balin badago gehiegizko zentralismorik, ez politikorik, ez ekonomikorik, ez beste arlotakoik, hori ona dela Euskal Herri osoarentzako. Lurralde oreka Euskal Herri osoarentzako ona da. Eta lurralde bakoitzak, herrialde bakoitzak bere apustu ekonomikoak egitea, bere eszelentzia jorratzea, ona dan kontuetan apustuak egitea, eta hori da, esan dezako eta baita ere bide nabar, hori da Europako batzordeak markatzen duen estrategia industriala, espezializazio inteligentea, onak eranetan espezializatu duen behar gara, ba, arlo horretan, herrialde bakoitzak Euskal Herrian bere apustua egin behar du. Eta, Gipuzkoa sendo bat ekonomikoki, da ona Euskal Herri osoarentzako. Lurralde horrek edukitzea ekonomikoki, ona da Euskal Herri osoarentzako. Eta, berriro diot, zentralizazio gehiegizko bat, ez da ona guretzako. Hori bera ekarrita Gipuzkoara,
Biztanda, guk lurralde bezala baiara fuerte dauzkagula, indartsua dauzkagula ekonomikoki eta industrialki. Orduan, hemen ere, Gipuzkoan zentralizazio handiegi bat ematea ez da ona. Jungo lehateke pixkanaka, baiarak usten, hasieran bere aktibitate ekonomikotik eta gero baita ere populaziotik. Eta gero baiara bakoitzean ere ejertzizio hori egin behar da, alegi herri txiki eta herri handia hoen artean. Eta guk nik uste dut lurralde orekaren konzeptu hori oso garbi daukagula, bai Gipuzkoar guztiok eta baita ere foru aldundiak, eta gu dauzkagun politika diferentek hor inziditzen dute, ez aldibidez, oso detaile netzako esanguratsua da nola daukagun programa bat foru aldundian izena duena Landa Gipuzkoa Plus, 2005 biztanle azpiko herriei, ez da gizun badira inoa 49 herriei, Gipuzkoako 49 herri daude 2005 biztanle azpikoak, hoiei babes berezia eskaintzen. Uste dugulako hor ere markatzen dela etorkizunari begira lurralde oreka. Eta hirugarrengo elementua izango litzateke elkarlanarena. Nik uste dut Goierri Balei ekimenak oinarrian daukana da elkarlana. Hori da bere izpiditu nagusia. Eta nik uste dut hori altxor badala gure lurraldearentzako. Gipuzkoak dauka joera bat ekimenerako evidentea dana. Ez bakarrik arlo industrialean baizik, arlo sozialen ere bai. Guk daukagu izugarrizko kapital soziala. Elkarte pila daukagu. Jendea mugitu egiten da, jendea inplikatu egiten da. Bolondres asko daukagu. Eta hori guretzako administrazio publiko batentzako altxor bada. Baldin eta elkarlanarako bidea ez hartzen balin badu. Guk tresna bat jarri dugu legaldi honetan izan duena etorkizun eraikiz. Eta etorkizun eraikiz nahi duena da, etorkizunean Gipuzkoa dauzkan, eta gaur egun dauzkan apustu nagusiak, gizartearekin partekatu, azterketa bat egin elkarrekin, eta gero elkarrekin programak egin, eta baita ere lehenago aipatzen zen bezala gainera, programa eta esperientzi piloto konkretuetara joan ez. Zanik uste torre Goierri Bailearekin koinziditutzen dugula, bide beretik ez. Guzti horrengatik hiru ideia nagusi hori dauzkagulako, Gipuzkoan egon behar da elkarlanaren ikuspegitik, lurralde horrekan ikuspegitik, nortasunaren ikuspegitik, egon behar da estrukturazio bat. Ekimen asko daude, baina askotan ekimen horiek fragmentatu bat egoten dira. Egoten dira zatitxuak, ez daukate elkarlanerako posibilitatea ondirik edo borondatea ondirik. Eta nik uste dut guk daukagun erronka nagusia Gipuzkoan dela egituratzea gure lurraldea eta ambiziosoak izatea. Ambiziosoak izatea almena daukagulako. Ona geralako hainbat ataletan. Ez daira danean onak, baina gauza batzutan ona gera. Eta horregatik, guk mune honetan bizi dugulako izugarrizko globalizazio prozesu bat, gerozta handiagoa, orain arte izugarri izan da, baina hemendik aurrera ere, oraindik ere handiago izango da, hor azpimarratu beharra daukagula lehenik da gure txikitasuna. 720.000 inguruko populazio daukagu Gipuzkoan. Eta gure lehiakidea, gurekin lehian dauden enpresak eta herrialdeak gubeina askoztera handiagoa dira. Eta hori aurre egiteko, ezinbesteko dugu gure artean oinarrizko elkarlan bat egitea. Horrek ez du esan nahi joan behar dugunik fusio batera, enpresa bakar bat egin behar dugunik, makroenpresa bat Goierrin, ez. Enpresa bakoitzak bere izpiritu eta bere nortasuna mantentzea oso importantea da. Baina horrekin batera, helburu ambiziosuak eta benetan aurre egiteko dauzkogun erronka guztiei ezinbesteko dugu elkarlana eta elkarlan hori estrukturatzea, planifikatzea eta ejekutatzea. Orduan, nik Gipuzkoa ikuspegitik horretan buru belarri ikusten dudan ia baiara bakarra barkatu da Goierri. Horregatik da horren importantea guretzako Goierri Balei esperientzia. Nahi genukelako, alde batetik, Goierri Balearekin elkarlana bultzatuz oso gertutik jarraitu, eta esperientzia arrakastatxua baldin bada eta ala izango da, aldan neurrian edatu lurralde osora. Guk uste dugulako, aintzindariek hori egiten dutela, ez? Aintzindariek egiten dutena bidea urratu, bidea ireki, eta gainantzeko guztiok atzatik joan behar dugu. Beraz, nik horrekin bukatuko nuke, ez? Netzako zuek zerate aintzindari batzuk Gipuzkoan, eta horregatik, eskarrik asko egiten duzuen lanagatik, eta baita ere zorionak.